2022ko talde edo bakarlari onenari gaztea saria, irabazlea da ETS. Talde honena. Bueno, talde honen izatea asko esatea da, gainera beste lau eta bakarlariak dagoen maila Euskal Herrian oso altua da, eta benetan eretzat, ez dakit ohorea eta respetu sartzen dut. Bestalde, gaur da lehenengo saria edo lehenengo saritzen gaituzten lehenengo eguna, 18 urtetan, eta besterik gabe eskertzea lantalde guztiari, musikari, ETS-ko musikari guztiei, teknikari guztiei, bagabigako jende guztiari. Bestalde, azken diskoan parte hartu duten langile guztiak, uste dut 40 pertsona izan diela, ez ditut banamanan aipatuko. Eta bai gustatuko litzateke, aipamen berezia nire ama, nire aita, zurineri, haiek dira azkenan egunerokotasunean benetazko inigo aguantatzen eta maite dutenak. Eta bi gauzatxo komentatu nahiko nituzke, alde batetik uste dut garrantzitsua dela sari hau nolabait musika herrikoia saritzen duelako, eta behar bada azken urteetan musika munduan hainbeste hitz egiten den glamour, klase edo seriotasun puntu hori beti esan da musika herrikoiak ez duela izan zutabe nagusi, elementu horiek. Eta nire ustez ez dugu ahaztu behar zergatik dagoen musika, zergatik existitzen den, ze paper betetzen duen pertsona askoren bizitzetan, eta nolabait plazako musika, herriko jaietako musika, musika popularra herrikoia sortzen duten hori sortzaile eta talde guztiei eskaini nahi diet alde batetik saria, ez? Eta bestalde, nire ustez motivazioa musikan edo beste alorretan joan eta etortzen den gauza bat da, ez? Baina iraunkortasuna eta disiplina gure kasuan behintzat furituak ematen ditu horrekin, elementu horiekin, ez? Horregatik, behin da berri saiatzen ari diren taldei, bakarlariei, home studioetan, lokalean, balantzen ari diren talde guztiei eskaini nahi diet sari hau, eta nola ez zuei buskatu duzuelako, gazteari eta mi esker.